gaurko mobilizazioarekin lab sindikatutik bi hausnarketa konpartitu nahi ditugu. Lehenik eta behin balio politiko osoa eman nahi diogu urte hauetan lortutako urratsei. Dispertsioarekin amaitu dugu eta lehen graduekin ere amaitu dugu. Hau pentsazina zen eta hau aktibazio sozialaren bidez lortu da, baina horrekin batera eremu politiko zein sindikalean lortutako eta emandako adostasunei esker. Hortaz, balio politiko osoa orain arte egindako bideari. Euskal presoak! Etxera! Amnistia! Oraindikan ere bidea egiten eta bide hau garatzen jarraitu behar dugula. Salbuespen legediarekin amaitu behar dugu eta gradu progresioen blokeoa ere ekiditu eta eten behar dugu. Hortaz, ezinbestekoa da oraindik ere aktibazio soziala mantentzea eta esan bezala alderdi politiko eta sindikatuen artean bide hau egiten jarraitzea. Thank you.